bizi gara, mundu hartu eta Euskal Herrian bizi gara. Hortxe, haze sortea gurean. Ze sortien, Euskal Herrian bizitzie. Nik erabaki ginuen, Bai, Asko diote, ez da erabakitzen, nik erabaki ginuen. Nik esan Euskal Herrian. Zelan? Indarre egin nuen, fuerte, amaren umetokian, Euskal Herria, eta ala tokat. Bale, bueno, baina forteko gani alere. Zorioneko hartu. Leku oso nien gauzela, badakigu. Orduen, leku haino nien bizitze, baldintza osonak ditugu, hori ere sortea dalako, oso ondo bizitzeko. Eta albada oso ondo bizi, eta luze, asko zebeto. Eta horretan jarriko dugu fokoa aurtengo ITBko maratoian, beraz, guztiok parte hartzera gonbidatuta datozela gure lehiakidea! Pasa barura! Aritz eta Lier, Jun eta Naia, Beñat, eta India gurean. Aritz eta Lier, zahartze osasuntxuaren alde, gu EITB maratoian, eta zuepe egonaldi osasuntxu eta luzearen alde, miluzen. Hori da, jarraitzeko goguekin. Jarraitzeko goguekin? Bai, momentuz bai. Prisbarik, Aritz, ez dago zu prisik? Ez dakan planik, momentuz. Lier, ez daukazu planik hemetik kanpora? Bueno, bai, a ver. Zozertxo bai, ikasin bida, bai. Erromeria hori da, errota. Ondo, baina helburu nagusiena da, hemen egon, gauero, segi. Momentuz bai. Erromeririk onena miluzeko amo. Bale. Eta dirutxue eskuratu. Bai, noski. Gauzazko daudelako egiteko, zoriontasun ez emongo diruek, baina laguntzen du post txikiak izaten. Eta hundiak ere, bai. Handiak, bai. Ez inderosi, pesan dirik. Ez, baina, bueno. Bueno, bai. Alokatu, igual, baina. Aritz eta Lier, 1.850 euro. Eskuratuta, 6 garran saioa zuentzat. Ondo? Oso ondo. Asio batean ez genuke hainbeste pentsatuko, horren iritsiko inagirean. Saio berri bakoitza opari bada. Hori da. Banaketak eta zelan du ez? Adostu barik, ondino, adostu. Gero, egia da, eta aipatu dugu, senitarteko harreman bikaina hautela, eta seme, familia asko haserretu dira. Diruan gatik. Erentziak eta zakizzer. Orduan, garbi utzi zagun gauzak. Bai. Ez aldira gero miluzeko zakuaren banaketa tarteko haserretuko, jazki. Esango nuke ez ez? Imaginatu herrian, ez da Durangon eta itasenek eta ez ziot elkarri zegiten zerrata. Miluzen zakua ira. Akotezararen miluzetuek. Zakua irabazi eta... Are miluzetuek. Espero ez daun ez ez. Familia apurtu zen, ez da? Seguru ez ez. Aritz Lier proposamena 1.000 euro aitari utzi eta hortik gorako ez euretzat. Edo al revés, igual hobeto. Ia zematan? A ver. Gaur-gaurkoz, nahiago Lierrek 1.000 eta gainontzeko aitaki. Pero eta 4.000 izan da. Kasurtan ondo. Ondo, oraindik matematikak egiteko familian, ongietorri zuek. Eskerrik asko. Jun eta Naia Gabon. Gabon. Bigarren ez miluzen. Bai. Ondo. Ez da seinale txarra, ez da? Ez ondo. Leku hartuta. Eroso. Egia da sokatira ere ezagutu dugula eta... Gutxi, baina. No, harreman, bai, iztorra baina nahikoa ikasi dugu. Gaurkorako. Asmoa noski izango delako finaltxo bat ere jokatzea, ezta? Ondo zen. Bai. Bidaiatu nahi duzuelako, hori aipatu da. Eta norantzuen artean nahia Norvegia. Hori da bat, asko deskuburuan, baina bueno. Bale. Junek besteren bat? Ez que nahi gustatzen furgoneta bat hartu eta mundu guztia... Bale. Faltazaigu furgoneta. Bai, baka hauetzen txiki bat, baina horrekin ez da balio, askateko baina. Munduari buelta ez, baina abiatu behintzat hor. Abiatu igual bai, baina. Abiatu zarete miluzen, ari gara zuei buruz pixkat gehiago ere ikasten eta zu, nahi aipatu genuen eskualoilari, eta zu ere arituta dagoa. Bai, ibiretakoa. Baina baztertu zenuen bizi proiektu gura. A ber, ibili nintzen urolan, elkarren aurka ibili ginen taula. Alerioak izan zarete. Bai. Eta zer moduz, hor, ze oroitzapen duzu, No, gaina postu balian jolazte inoan da hor beti pikia ziban da, gero... Eskualoia bada kirol oso fisikoa, eta gero klasea jau eta bisok ikusita, bai, kontra nio. Baina noiz bai diritsi zarete horrela kantxan aserrezera eta... Beakin ez. Ez dira historia politari. Gehan hasi ginen eta orain miluzen indarrak batuta, biak ere postu berean oski. Bada kirol berue. Bai, bada mentuen. Baina bai. Eutzi defentsan eta... Gure postu noa indik gehiago gaina. Zer zinen? Pivote biok. Zu aritzen zinen? Bai, nibe gaztetan eskola, bai, gero gorputz gitxinik pivoterako tak, eta gero lakerak erazoto beto. Kalitatea, aipatu da, Pulumpa taldean. Euskara sustapenean diarduela Junek esaterako. Ondo, jarraitzen dugu, miluzen orain, sustapenean. Naia musikaria zara?
Bai, bueno, bai, saleike baiet. Bai. Bai, Zuk esan musika talde baukat, bai. Gitar jolea. Bai, eta kantaue bai itxen dut. Eta eritzen zara? Kilimak deitzea eta kantau eta gitarria jo. Vale, ez kilimak? Ez, hori beste bada? Kilimak. Eta egiten duzue? Bai, bueno, hasi ginen akustiko bezala eta oin disko batara du eta hor gabit. Wow! Kolaborazioa errotaga, zamen, lier, ziturin, naia, bai. Kilimak aurrena eta gero... Hori, bai, igual, bai. Parranda bukera... Edo igual da... Alderantziz be bai, berdin dau. Bai, parrandarako kilimak, bai. Ez, parrandarako, hori, parrandarazteko igual, bai. Ardotxo bat, eta kilimak pizka bat, eta miluze gehiago gaur, aldela. Animo bikote zorte hon. Kerrikasko. Peñat, India, ze moduz? Ondo, urduri. Urduri. India pentsako, zer moduz? Nola esan? Apurtxu bet urduri. Apur bat baino gehiago, baina, bueno. Baina ondo. Bai. Noren idei esan da, honetortzi sufritzera. Nirea. Bainat, klaro, holan da lagune orain. Bai. Arnasarik ezin hartu. Lehenengoan ez etxa jaso neban, beha gero ja konbentzidu. Nola, konbentzitu baina? Bueno. Behiru agaz, ba. Igual esan zion zakuan zenba dagoen, India. Bueno, ados, kasu hortan, urduritasunak jasateko prest. Nondik zatozi beñat? Algortatik. Eta betiko lagunek? Bai, txikitatik ikastolan. Bai, beti ikasi dugu batera, da oin ba gure bilbideak banando indiez, baina, bueno, lagunak izaten jarraitze dugu. Ondo? Gustatu zaite, India, diskurtso diplomatikoa. Bidea banatu dira, baina... Pentsatu zeia. Bai, ondo. Beñat, ze ikasten? Erizaintza, Logroñon. Erizaintza ikasten? Bai. Ondo? Aurton hasita? Ez, ja, bigarren kurtsoan. Ondo. Dazen due? Ondo. Gustatu datzu? Bai. Zer nahiago, erizaintza edo Logroño? Bueno, momentuz Logroño. Vale, ados, pizkateka, pasioak deskubritzen. Aritz, erizaina da, hemen daukazu veterano bat, ja. India, zuze ikasten? Ba, ni magisteritza lehioan. Eta zumuz doa? Ba, ondo, danak haindituta momentuz. Ondo. Errukbilaria zara? Bai. Getxo rukbilaria? Bai, getxon jolasteot, da hor gabiz. Eta ze postutan zu? Ba, bigarren lerro modun. Vale. Laugarren zenbakia. Ados, aipatu dugu horre kontaktua eta errubian ere zatik ez da falta izaten, eh? Bai, bai. Litekena da, 10 saioko ibilbidea osatuko bazenu demagun India, miluzen. Egun ematean zu begia ubelduta etortzen. Bai, no, esan arraro izango, baina... Guk ingeles irakatze bat nuen, Igor, eta benetan, irizen zen batzuan klasera ubelduta, eta ez da, rugbia. Bai, sortea gaur ez nazela etorri begiagaz morea. Ja, ondo. Zako irabazita igual plakaje bat antxoneri edo bezutan hartu edo. Bai, saiatu. Ez. Egin beharko duke? Zakua irabazizkero, jasotzeko aurrena kendu behar nauteni zaku paretik. Plakaje egitea lortuzkero, zakua bai. Vale, hori da azken proba. Beñat, helburua, miluzen, ondo pasatzie, aurrera egitie, dirutxu irabaztie, zer? Bai, ba ondo pasatea eta alba dugu zeo zer irabazi. Eta diru horrekin zer? A ver, depende kantitatea, ez? Bueno. Gutxi bada, parrandan, eta... Eta asko bada? Afaritxo bat. Asko da, bidai bat. Kotxe bat. Bidaia eta aurreztu, Baita ere, ondo. Erto, asko da, orduen Beñat eta India konzentratu eta ongietorri gurera upasuek, Aipatu dituzuen asmo guztiak asetzeko lain badaukagu. Miluzen, zakuan, jokoan gaur. 55.000 eta 50 euro. Ia ba. Bai, aurreztu, parranda. Ia ba, 55. Nik uste dut, txaloak luzatzen ari girela, esan ez dela, ea guri ere zatitxo bat zakutik. Gugatik balitz bai, Arratiko lagunak, ongi etorri, esker. Eta hasi ingo gara noskin, Beñat eta India, zertan, ikusi makusi. Ikusi makusi. Zuentzat ikusi makusi, Aritz eta Lier zertan jarriko ditugu? Tribuaren berbak. Vale, tribuaren berbekin. Kapotokumeak, iunetan aiantzat. Oso ondo, Aritz, Lier, sinonimo zaleak zarete? Bai, asko! Ugari, egia zan. Kontzetik abuera. Egunero aiten ditugu. Zaletasun nagusia sinonimoena bada. Hemen sinonimo batzuk, erne? Demora, txaloak. Eskuzartak. Aserre. Malestruka. Txaloak. Eskuzartak. Aserre. Pipertuta. Ikaragarri ona. Malestruka. Txaloak. Eskuzartak. Aserre. Pipertuta. Ikaragarri ona. Latza. Latza. Diruri gabe. Malestruka. Txaloak. Eskuzartak. Aserre. Pipertuta. Ikaragarri ona. Latza. Diruri gabe. Peto jota.
Lerdoa, tuntuna. Zampana. Baterez, iparraldean. Tirrit. Dorpea, zuberoan. Malestruka. Eta alferra... Haupa. Dilinga. Dilinga, dilinga. Trebia itxera, trebia semie, Un puntu, zuen marka gainera. Txirritatxo. Trebia, gure. Bai, da, txirritatxo esan du. Erabakiak hartzen ez dien nire modukzuek. Eurekin nahi dut. Zerbait. Harrapatuko ditu non bai. Bai. Eskaini dio bertxue, Kontuz? asko maite duen pertsona bati. Ondo? Aktore bati. Ah. Miluze salie, miluzen egonda. Ian ordan. Iunen aia, oinak, hitzak eta bertxue. Aktore izugarria, Bada. gure itziar, Ituño. izarren gisa egin du, Egan. arraldetik, Munduraino. naizanta hemen sari, Mordoa. jaso dituen, Gaur daño. balda ezer, Handiagorek. mari izatea, Daño. Osondo? Miluzen izana. Itziar ituño, begira batrukean. Dena orobil. Hemen aldia eta un puntu markagatua. Eta itziar, resorka da bat, Beñat eta India, zuek gala aukeratuta. Kusi makusi. Geografian eta Bueno, Eskaz. India, uste dut agertzen zarela panelean. Erne? Ze? Banderak, lasai. Bai. Lasai. Japonia, Austria, Argentina, India, Italia, Erresuma Batua, Finlandia eta Suedia. Erne? Eta denbora, Finlandia, Beñat. Zazpi. Italia, Bost. Argentina, Lau. Suedia, India, 6. Austria, Bi. Japonia, Bat. Erresuma Batua, Sei. India, Lau. Finlandia, Zazpi. Italia, Bost. Argentina, Iru. eta Suedia, haupa Beñat. eta India. India. Ze ondo, ze hasiera beste un punta, haupa Hau, momentuz gainitzerik ez dago. Bueno, aritzek eta lierre diote, etxaro. Gure inintziak ikusi oraindik, poliki. Prest? Bai. Hartu lekua ba, Jun eta Naia bestaldean. Eta segi, bide beretik aldela. Animo, demora. Aparitz. Oso ondo. Sustoa. Susto hartu. Zer da? Jauzi. Jauzi. Altu. Parapentea. Adrenalina. no sé, Zulua. Zer dauka? Fobia nola da? Hori? Ez dakit. Azaldu dut. Zela da. Mentiko pildurra okezunen altura ditu. Hori? Bigarrena? Lorea. Loratu. Lorea, bai. Sega. Landatu. Zer da bera? Jardineroa edola. Bai, lorezaina, ari da. Lorea jartzen. Lorezaina lorea jartzen. Bai. Gitarra jotzen. Bien artean, Kalean ikusi gitarra jotzen da dirua bota. Bai, kaleko musikariari oso ondo. Eta? Eskezakit. Nola da, ba? Ai, Altura natak edan. Fobia, ai. Zer badu? Bai. Vertigoa. Vertigoa. Bai. Ondo! Bai. Vertigo apur bat, esateak ere eman digu. Sentituko zuie bat, arteka. Ez? Bertigorik ez? Ni bai, baino. Jazkilariok doituta ere baude, altueretan eta ibintzeran. Leku altuetan sentitzen da, Ni libratu nahi zortatik, Edo leku altuetan haurik kristalesko Hau. lurrek eta New Yorken, zenien bai, tokatu zizaigun. Bueno, Erne. ederto danak, iruroina puntu. Ondo! Vertigoa ematen du marka diotara begiratzea, hau da naia. Beste egiteko prest? Bai. Hartu lekua, Jun eta Naia hemen, Beñat eta India bestaldean. Eta algortarrek bota proposamenak, Animo, demora. Gidatu. Zer da? Kotxe bat, Bai. kamioi bat, kotxe bat gidatu eta erroera pustu. Mekanikoa. Ez? Erruda aldatzen. Ez? Katuagaz erroera aldatu. Ez? Ez? Ia, Katea ari ginen. gidatu,
Non hasi gara? Kotxea gidatu. Kotxea gidatzen. Autoa, bigarrena. Eta errubera... Bigarrena. Eszenatoki bat. Ez. Ia. Itxasoa. Ez da itxasoa. Piscina. Ez da ere. Edan. Basamortua. Basamortua. Nola ditzen da? Basamortuan... Hirugarrena. Joder. Bizkor. Beldurra. Halloween. Beldurtu. Ia, bi dira. Tigre bat. Bi dira. Dinosaurioak. Jan, norbait jan. Txana gorritxuta otxoa. Bai, otxoa gertu zaigu, txana gorritxu, saski hartuta. Autoa elektrikoa zen. Auto elektrikoa. Eta desertuan ura aurkitu dugu. Ez dugu aurkitu, tamal. Ez dugu aurkitu. Lehortea, Punturik ez. Kontraste, ez da? Sekulakoa. Beñat indi hartu lekuan, mesedez? Aritz eta lier bestaldean lagundu, Berdin. Kolpelazoni aurre egiten, mesedez? Eazte zarezu. Epika pizka bat, Eta denbora. Jan, tripako mina emon, zozer janari txarra daulako. Bai, janariarekin intoxikatu, no? Irakurri, moztu. Dardoak, paperezko gazina egin. Bota. Bota. Bai, ondo. Tirita jarri, odola. Ia, bikote, ondo egin, Eskua puskatu du. Besua puskatu, ze? Baina irakurri ondo? Erizaina zara bainat? Beñat, zer da hori? Jeringilla jarri, odola tarateko. Nola ba? Epazuna jarri. Tortorra jarri. Bendau, zozer bendau. Basue bendau. Zauri bat akatzulako. Ez. Eskaiola. Ez dakit ez. Txeixili ba! Hace lana. Ipurditik, supositorioa sartu ipurditik. Bai, baina... Sukarra Estu balio. Buelta. Esan du. Bea, ñabardura interesgarria, Supositorioa jarri, patak besteari. Nik zuri, zuk niri orain. Guai. Trukea, bueno, azte bururako. Bat biteiru. Plama da, ez da? Sinkronizatuta edo batetan. Ez zaigu agertu apuntetan, bainat. Igual, egia arit galtzen ari da supositoriaren kontua. Bueno, momentu jakin batzutan erabiltzen da. Erne, bainat, bada. Logroño gutxiago eta erizaintza gehiago. Bueno, izan leike. Abia guztartu. Laurel kalerako jolas txiki bat. Ozondo. Bueno, babi, berrogeina puntu. Pintxo eta pintxo artean, ez da? Egazkinez, baina, inotzutien itxasontzi bat, segundo baten. Benetan? Eroglifikuk eta gero. Sekulakoa, Bai, supersale, nahi, holan papelaga. Performance txiki bat, hau, Aurkeztu, arte pixe bat egin. Supositorio bat. Hori ez, momentu, grazai. Aritz eta lier. Eroglifikoak, ataioka. Lehenengoa zuek, denpora. Inspektorea geratu zen. Bai? Frodo. Fro. Bai? B. Fro... Nor da? Zea bezlari? Beyoncé. Ez dakit. B, bai? Frogat B. Froga B. Zeri? Froga gabe. Bai! Hori bai! I? Frodo eraztunen jauna eta do notak enduta fro, gaga, Lady Gaga, eta B egiten du ardiak. Fro, ga, B. Ondo. Kain. Tensioa, Bai. Lady Gaga zer? Esto desautu. Zer. Ondo? Ondo. Baina eta Lady Gaga zer abeslari zeri. Ja. Euskal musika gai. Ia bigarrena, denpora. Amoroto du mugakide. Makina... Bai? R... Vale? Izpasterrek. Ez. Amoroto... Aritzen zu. Markina. Eta? Markinak. Vale. Hori bai. Markinak. Makinak ikusten ditugu eta lehenengo silabaren atzien erre dute irakurteko markinak asko daudelako, pluralean daudelako. Markinak. Semeak egia beste bideo batzuk hartu ditu. Ni Lady Gaga eta Markina ere naiz oso zalea. Ondo, bikote, un puntu, bikan. Jun eta Maia, eroglifikoak esmatzeko gogoz. Ia lehenengoa, denpara.
Pasa mesedez. Ko, Bai? Detea. koko, baina han, osaritzer da. Koeta. Koeta. Detea. Detera. Ez, a ber? Ko, osatzen da, beko. Bale, bekuen hor da? Ez da, dua, Bai? lipa. Bai? Tua, ko... Kontua. Ez? Zemat? Koko erdia, ko. Ko barruan, kon, tak. Taren zein hori, kontak dua lipa da, eta teori ordezkatzen ditugu tua, kontaktua. Apurtxuet, segundo batean. Bai. Ia bigarrena, denpora. Bi liste komendute. Nor da? Aladino, ez? Zein hori? Ez. Zein hori? Bale, nolakoa da? Handia. Ez, eta... Urdina. Bai? Bai? Ur... Dadilistek? Ura. Urdina bai? Erantzunaren zatia? Drago ibolako bu. Burdina. Bu, urdina. Burdina. Antxonetino mundu danak ezagutzen dagoela bu. Bu altxua. Bai, bu altxua. Belaunaldi batek bai, behintzat. Bale, parkatu. Noski ba. Bale. Bera ere jabetu da, diristek urdina dutela. Markagailuan falta orain pixka bat punturik, ez? Beste eroglifiko pare bat, bainat india. Erogloia postik dagoela esango nuke, Zergatik? Utsa egiten duzuenan postu egiten da. Gozatzen du berak, ados. Bainat india ez emon poz hori, erogli hori. Ia lehenengo eroglifikoa, denpora. Zaparradarekin geratu gara. Nor da? La. Zaparraino. La bai. Kalata. Ez. Ez dakit nor da. Bainakin behar da eroglifikoak egiteko. Bai. Ez da el. Zer zaure da? Ez da Al-Pacino. Solala. La bai. La bai. La. Mel Gibson. Mela. Mela egin da. Mela. Nor da, barkatu? Mel Gibson. Ah. Vale. Braveheart, Arma Letal, egin du. Pasión Cristo. Bai. Lan emate egin du horrela tipoak. Oso ezaguna da. Pero herriko antzerki taldean eta... Bitu, mite batez oso gaiztoztik imatalako beran andrakaz. Gaiztoztik imat. Eta gero izan ditu. azkenaldian ere. Erreziklatuako bat. Bai, bueno, eroglifikoetan agertzen zaigu. Baina eta india, bigarren eroglifikoa denpora. Kalte egin dit. Bei. Ez? Txala. Bai? Txale. Bale? Txale, hau nor da. Hau da, la grazia. Non dago? Ez dakit. Bainu gelan. Komunean. Txaletak. Ez dakit, kalte egin dit. Non dago? Txala non dago? Ez dakit. En. Txala. Inglesez hitz egiten digu, grazia ematen digun horrek. Hori da, Mr. ez da hemen. Pinkek, eta dak esaten dio bateari, entxaladak. Bueno, grazia, izu egin dira. Bueno, sikera hori. Punturik ez, Lastima. Bueno... Bizipoza. Hori bai, bizipoza. Bueno, osarte osasuntxuaren alde maratoia, aurten, eta guztiok konbidatuta ikerketara bideratuko da, ongi estate fisikoa, mentala eta bar, eta auzko ikertzeko eta gauza asko hausnartzeko. Abenduaren 18 eguna handia, biztumak ekarpenak egiteko bidea zabalik, eta diot, jaski igual beste maratoire bat eskaini beharko ote diogun, Renferi edo. Erne, zazpikia, Migi luze bat hasi baita trenerako txartelak eta erosi nahian. Talako batean, proposatu dio Renfek, salmenta sarrerak, aldatu txartela, kanbela bankuotzeak, reinpresi bankuotzeak. Guau! Eta berak, baina ni nora joan behar dut, zer da hau. Eta ez da hor bukatu, gehiago ere badira, abonua, formalizazio, abonua salmenta, bestelegoko bidaia. Guau! Miluzeko zakuarekin, bestelegoko bidaia egin aukeren artean hortxe dago. Kanbela bankuotzea. Non dago hori, ez da? Geltoki hori. Renfe, maratoirik nahi ez baduzue, animo. Txalo eroak. Ez da kostatzen horren beste. Hori ba, gaur egu. Txalo eroak bidali digunari, ez Renferi nazki. Hau esan da, ez bider. Urrengo geltokia, komodina. Iala den? Eba. Rehin gaztea zara eta urrengoan. Zer? Ez dakit, ikustagun. Zenbat urte bete ditu aurten Xabiertxo liburuak. 20, 25, 30, 100. Sendo, aitak. Bokala? Bokala? A. Eta entzun?
Nor da, punk rocker! Ramon esena bestiaren arabera. Gina, Xina, Nina, Fina. Gina. Xina. Ondo? Bokala? Bokala? Bai. Aritz eta Lier, ze filmetako fotograma da irudian agertzen dena? Truman Show. Bai, noski. Oso ondo. Pelikula, Bokala? I. Ari gara, eskatu nahian baina. Aurrera? Bai, aurrera. Entzun ba? Andre besturi dago. Zau, estali dugu. Asmatu. Informatzen ez bagara, epekatu mortala. Gora, eta gora. Dago herri zitala, zitala, jende zitala, mundu zitala. Herri zitala. Jende zitala. Jende zitala. Mundu zitala, no? Mundu zitala. Dago mundu zitala. Bokala? O. Eskatzeko aukera bikote, behin gaztea zara eta hurrengoan. Tabernan kalimotxoa eskatzetik, koktela eskatzera pasa. Koktela. Oso Oso ondo! Komo dina gortara? Ondo? Bai? Eukitzen gendukuk lagun min bat, gero zagotzu nordan ez dut esango, bala espada. Tabernie Donostin, Konstituzio plazan, telebizten agertzen zana, jasan dut nordan. Vale. Koptela. Kop? Etorri eta hemin gotzutik koptela. Bera zerbitzari. Jode. Ez da koptela, koktela da. Hace glamurra, ez da? Koptela. Nireak koptelak dira. Horri koptela edaten. Ba, beste komodintxu bat. Iunen aia, jokoan, ikasketa prozesua ala da. Zer argazkilarik atera zuen argazki hau Espainiako Gerra Zibilean? Orson Welles, Robert Capa, Federico Fellini, Dorothea Lange. Orson Welles. Ez. Federico Fellini. Ui, ez. Ota? Robert Capa. Bikain. Hogei mendeko korresponsal grafiko ezagunen ikue. Bikain. Bokala? A. Junen nahi entzun. Orilloko herriko barraren aurrian, Balia gertu zan behatzik aldian. Ze urtetakoak dira, Benito Lertxundiren balearen bertsoak. 1801, 1805, 1901, 1921. Abestuz? 1900 lehengo urtean. Bikain. Bokala? I. Eta aurrera, Junen naia. Zekituletan lehiatzen da naia zudaire. Txirrendularitza, igeriketa, atletismoa, judoa. Igeriketan. Argazkia lagungarria egia zan. Igeri leku batean baitago ez da, Bokala? Nahiz kontu dut, Bai. Aurrera, Junen naia? Saiakera? Ez, aurrera. Entzun. Bai ez kontestan ellas, irrifarre ginez, bailar un paso lento. Noiz inor jakinez. Nola hitzen da entzun berri dugun kupela taldearen abestia. Bizi zaitez bizi, gau giro, abanera, voy a contar un caso. Voy a contar un caso. Voy a contar un caso. Bokala? O. Zelan zan arratiko kanti zuria? Los soldaditos de Arratia. Bai, ez da? Ikasi dugu ya? Eskanaka. Askatuko aukera? Junen naia? Edo azken erronda? Azken erronda? Saiakera? Ez. Azken erronda. Zein zan
Che Guevararen izena. Alberto, Roberto, Ernesto, Esteban. Roberto. Ernesto. Oso ondo. Aukera, bokala? Galdetzen. Bakarra falta da. Galdetzen. Alegia. Falta? Da bigarren komodina eskuratzeko aukera, baina tindia. Bota? Venga, saiakera, ez dago zer galtzeko. Galdetzen duena ez lina... Ez. Bueno, ni ez. Zu? Ez. Galdetzen duen jakina, behin ez duen aldiz. Beti. Komodinik ez, ondo. Baina... Hirugarrena daukagu. Hau irabazteko aukera, bigarren alitzatekena, erne? Aterkiaren beste definizio bat. Ze espezieren arrantza debekatu zuen urrian Eusko Jaurlaritzak. Angula. Urria. Vale. Bai. Venga. Aurrera, noski. Gabona, dozeta. Pokala? Entzun. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin utzi gaituen lurre. Leitxe. Oso. Oso ondo, zein abeslariarekin kolaboratzen du Izarok abesti honetan? Olaien Txiarte. Bai horixe. Bokala? Aurrera? Nola deitzen zen, Sabrina nerabe sorginaren katua, egia. Katu beltza, Azrael, Miau, edo Salem. Salem. Noski. Bai, ez? Bitu, toperrek esan nahi du 80ko hamarkadako dela. Buelta hortan? Beni kalien ja. Bai, begira. Telebista ikusten. Zu topori erakusten munduari. Atakala, ondo. Holako topa eukitzen eban. Sorginkeritan, jazkido, Bokala? I. Aurrera? Bai, guazen, entzun. Hauotan belarritan zue pelean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Wow! Egurra. Noren abestia moldatu du adimentxuk. Gorka Sarriegi eta Urbil Artola, Alaitz eta Maider, Urbil Artola eta Maia Zubiria edo Laja eta Landakanda. Alaitz eta Maider. Gorka Sarriegi eta Urbil Artola. Oso ondo. Herri honen irrian, euskararen txantxangorria. Ez duekin Gorka eta Urbil dizen. Bai. Bokala? Aukera, komoina lortzeko, aterkiaren beste definizio bat. Saiakera egiteak merezi duela, Etxetik ateraz, gero edonon ahaztuta utz dezakezun objektua. Aterkia, alegia. Komodina, Durangora. Bi komodin banatu ditugu eta markagailuak onela daude. Komodin bat, Durangon, 390 puntu, 270 urretxuan, Zuolaz, 270 eta komodina albertan. Ba puntu aldetik, dana erabakitzeko, zeita zuzena. Aritz Lier, zeuk hasiko zarete erantzuten, sorte hon 3 taldei. Lehenengo errondan, Nafarroako bertsolari txapelketa irabazi dute. Ernest Alkat, Sustraiko Lina, Estitxu Arozena, Manolo Arozena, Jean-Pierre Mendiburu, Amets Arzailuz, Estitxu Fernandez, Xavier Silveira, Nerea Ibarzabal, Saio Alkaiza, Julio Soto. Manolo Arozena. Lautan, 80an, 81an, 82an eta 83an. Saio Alkaiza. Txapela lortu berri xamarra, 2008 batean lortu zuen da. Saio zoragarri baten, Beñat eta India. Julio Soto. 6 aldiz jantzi du honek azkenekoz 2023an. Estitxu Arozena. Honek 85an eta 88an Manolo Arozenaren alaba lehia. Sustraiko Lina. Final aurrekotara iritsi zen 2002 eta 2003an, baina Xilaba 2008an sortu zen. Beñat eta India?
Komodina. Jean-Pierre Mendiburu, 81 eta 84an. Eletarra, Nafarra berean jaiotakoa. Xavier Silveira. Beste inor baino gehiagotan jantzi du txapela 7 aldiz. Beñat eta India. Bota aukera bat. Ernest Alcat. 87an eta 89an. Joldiarra, Nafarra berako be bai. Komodina. Komodinarekin osatu. Ametxekerik erazi. Silabaren aurretik lautan. Osondo, 150 puntu, Aritz eta Lier markagailura. Bigarren errondan, arroza daramate osagaietan nabarmenki. Petixua, nigiria, aranzinia, risotoa, rosellata, sashimia, samingoxoa, kongria, txaufa, paella, kongia. Risotua. Mundiala. Zeo nahi. Paella. Paella, arrozi gabe, ze gustatzen ez. Be bai. Bai. Aritz Lier. Sashimia. Sushi mota bada, baina arrain gordina besterik ez da. Sashimi gordine, bai. Txaufa. Arroz frijitu platera. Peruarra. Nigiria. Sushi honek bai. Bai. Arroza. June naia? Rosellata. Katalunian eta Valentzian ohikoa, bai. Petizua. Tisua, profiterola edo. Zagutuko dugu, azken burukoa. Arrozik ez. June naia bakarrik. Zaudete? Kongria. Bat ez da zuzena, beste denak bai. Kolombiako platera. Planto egiteko aukera, edo osatu. Planto. 60 puntu zuen markagailura. Samingoxoa zegoen leguzkanpo. Eta hirugarren taula erabaki horra badator, eta perretxiko jangarri edo ez pozoitsuak dira. Zein aldaian, gibel urdina, kuleto faltsua, zizta horia, hiltzaile berdea, urritxa, onjo beltza, onjo zuria, lanperna, eskata horia, boilurra, udaberriko ziza zuria, esne gorria. Aurten oso bitxi. Udaberriko ziza zuria. Zorionez batzuk dastatu ditugu. Ze hona, Bo. Gibel urdina. Oikonetako bat. Ontxo beltza. Punta-puntakoa. Lanperna eskata horia. Sabeleko arazoak eragin ditzake honek, bikote. Aritz eta Lier? Zizauria. Ni gozatzen dut, fisarizekaz. June naia? Boilurra. Trufa ere deitua, perretxikoa da. Urritxa. Adituen preziatuenetako bat, hau, bai. June naia? Onjo zuria. Ondo. Azken erantzuna? Kuletu faltsua. Faltsua ezan, badazpada. Eragin aluzinogenoak. Edo jan, bueno, ez dakipa. Lortu aldauz. June naia? Esne gorria. Lasai erantzun, eta josetzen dugun. Osondo! 150 urretxu antzuelara. Eta markagailua zonela daude, 540 puntu Durangon. 280 zailkapena lortuta June eta naia, 200 albortan. Beñat eta India. No, iren gautak, saio hasiera ikaina egin dugu. Da gero ja beruz. Lortu ere bai. Bueno, bizilagunak ere fuerte aritu dirata. Hauxe lehen bizikoa zuen azkena. Epa, erori gara, mesedez, bai. Zer mozko izan esperientzia? Bueno, ondo. Bueno, ondino urduritasunak. Bai, Aurpegian ez dakit nabarituko badan, baina... Lanak ondo egin dituzue, bueno, lastima hauxe izango dela azkena, baina segi, nork bere bidean, Logroñon, Leioan, ikasten eta horren fin. Opa, bikoten esker! Ara, iazki, miluzeko basoan, perretxuko bila diarduten bi bigote, za? Hortan ari gira. Bai. Aritz Lier, momentu zondo? Oso ondo. Ados.
Horrein geratzen da horre ontxo bat oso handia. Iruz betea dagoena. Pixkanaka. June naia. Ondo, gustora. Bikain. Hain pixkat, joku gehi ematen Horea. Bale, ados nola jengo dugu hori. Aholku bat, bizkor eta zuzen erantzun. Oso, inarrizkoa irudi, baina hala da, egia zan. Erantzuten lehenak zuek. Bale. Prest? Bai. Hartu lekua, eta guazen, sokatirara. Demora, zein da taula periodikoko lehen elementua? Nitrogenoa. Hidrogenoa da. Zein da Estoniako hiriburua? Paso. Tallin. Ze urtetan ondoratu zen Titanic itxasontzia? Paso. 1912an. Nola idazten da 19 zenbaki erromatarretan? X, V... X, palito, U, X. Bai. Ze kiroletan aritzeagatik izan zen ezaguna Billie Jean King? Errutbian. Tenisean. Ze jakiri deitzen zaio urre likidoa? Olioa. Olioa. Ze herrialdetan dago Serengeti Parke Nazionala? Txina. Tanzanian dago. Ze bi kolore agertzen dira Gaztezuloren logoan? Berdia eta beltza. Oso ondo. Ze idazlek irabazi du 2025ko saiakerako Euskadi saria? Paso. Marcos Zapiainek. Lapurdiko zein udalerritan egiten da Harria festivala? Angelun. Hendaian egiten da. Zein alorretako Nobel saria irabazi du aurten Joel Mokerrak? Ekonomia. Oso ondo. Gipuzkoako zein udalerritan jaio zen Jose Ramon Soroiz? Tolosan. Legorretan jaio zen. Zenbat bokal desberdin dauzka bokal hitzak? Bi. Oi. Zein zen Jeronimo Bosch margolariaren izen artistikoa? Joan. El Bosco. Eguneko 2 sagar jaten baditut, zenbat egunetan jango ditut? 8. 4. 4 egunetan. Zein Donostiar geratu da bigarren aurtengo Golden Trail World Series zirkuituan? Paso. Sara Alonso. Zemagarren mendean kokatzen da 1789 urte. Mezortzi. Gipuzkoako zein hiritan sortu zen kortatu? Irunen. Zenbat izki dauzka Urionabarren etxea abizenak? 12. 17 ditu. Eta zenbat egun ditu apirilak? 31. 30 ditu. Zein kiloretan aritzen da IDK Euskotren taldea? Arraun. Saskibaloian aritzen da, zein da Monsieur Leclerc abeslariaren benetako izena? Juancho Arakama! Eusten gaur. Junetan aia gaur eusten, irriz txiki bat, hor? Gaur hobeto, bai. Apirilaren 31ko irriz txiki hori. Hobeto gaur. Bai, hobeto. Programan be, gustera. Bai, ondo. Junen aia, ja leku hartuta. Bai, ja, Miluz Etrebiek zaile erakusten. Da hurrengo programan urrengo aukera bat. Hau pasu badek. Oikote! Liarren aritz! Zer da? Bueno. Gaizki hoitzen. Bai? Bueno, ohitura txarra hauek mantentzen. Bai. Pozik, ez da? Oso. Ari gara, dirua pilatzen, 1.850 euro baditugu irabaziak. Esan dugu momentuz, 1.000 euro lierrentzat. Oina igual aldatu alda, aldatu alda. Asko dugu jokoan, Erne? Gaur, Miluzen zakuan, 45.000! Iepa! 150 euro! Iepa! Bide batez. Publikoa, xixa horiak bezain fina. Arratiko lagunak oso ondo, Pasuek, zerrik asko! Ojo jatorrak! Bai. Etxeko deialdia bat egingo dugu guztiok, konektatu egingo gara, aplikazioaren bidez, finala geurekin jokatu dezakezuelako, kamiseta super esklusiboak eskuragarri... Egonaldiak, asteburu pasak... Zean doe? Asteburu pasatxu bet? Egotea? Ni gustatzen zait. Egotea, hori da. Lierraritz, kirol zale? Bueno, bai. Ikusi egin baino gehiago. Bai. Nipe bai, aritz, ikusi egin baino gehiago. Ikusi zer? Txirrindularitza, saskibaloia, pelota. Egin? Ni futbolien lehen, onja ez, baina bueno. Eta gero padelera noiz benka. Bueno. Zakua irabazitaz esanik ez. Tenisa? Ikusteko? Siesta ederrak egiteko oso ondo da. Bai. Oso kirol ikusgarria da. Oso politxe da. Zeak hori ere egia askotan, baina... Ni sasoi baten oso jarraitzailea nintzen. Esate baterako, tenis partiduena. Bueno. 4 Grand Slam daude. Ondo dakizuen moduan, Wimbledon, Roland Garros, Australiako irekia, Amerikako Estatu Batuetako irekia. Oso tenislari ezagunak etorriko zaizkigu finalean. Lierretaritz. Jakin nahi duguna da,
euretako batzuk, laurak ez dituztelako. Guk galdetuko duguna da, Roland Garros, bakarka, irabazi dute. Hori da gure galdera, bai edo ez? Irabazi duten, guztiek ez dute irabazi. Denpora. Venus Williams. Bai. Serena Williams. Jannik Sinner. Bai. Seguro? Boris Becker. Bai. Martina Navratilova. Bai. Dependuko dugu. Vale. John McEnroe. Bai. Maria Sharapova. Ez. Pete Sampras. Bai. Bjorn Borg. Zer, ez da ikezotzen. Ez. Steffi Graf. Bai. Andy Murray. Ez zotzen. Ez. Ega estatu egingo dugu. A ver. Sinner, Zazpiagai. Pasa dena bestaldea. Roland Garros bakarka irabazi pasa dute. Lasai. Oain, lau akatz daude. Daude lau. Vale. Bi. Egizatu. Lau akatz. Vale, ardun. Serena Williams bai. Boris Becker baita ere. Sharapova ez. Sampras Borg ez da ere. Steffi Graf bai. A ver. Igual hola izan alda, Bi aldatu. Beste dakagu. Bueno, egiaztatuko beste aldateko. Alderantziz aldatu beste aldera. Ez beste alderanka. Zeitzuk mugitu dituzunak. Navratilova bat, McEnroe bai. Baina, zeintzuk mugitu dituzu azkenekoan? Horiek. Eta baina, ber. Zakazu egiaztatzeko. Mugitu gehiago. Urrezko galdera, Alierretaritz, denbora agortuta. Zeintzuk dira? Eskertiak. Eskerrak dira bi. McEnroe. Vale. Eta beste bat. Eta Borg. Zer? Txarto. Entzun da hor. Ai, beste bat. Danak asko iraztute, baina zalantzak. Jokalari hon asko, Bai. Gero hasi izan buitzen. Txapeldunik ikaragarriak, baina batzuk ez dute Roland Garros eskuratu. Venus Williamsek, adibidez? Final bakarra jokatu zuen, 2002an, eta ez zuen irabazi. Aizpak bai? Hirutan, 2002an, 2013an eta 2015an. Martina Navratilova. Bai? Bitan izan da garaile bai, 82an eta 84an. Mitoa. Bai. Eta lesbiana, eta ateak irekitzen, eta ikusgarritasun emoten, eta hori da, Martina Navratilova ondo dago. Baite dugu. 80. hamarkadan, no, gaina, eta bai. Steffi Graf. Baita ere. Beste mito bat, ezta? Honegaz ni baite minuto nintzen, Bai? Txapelketa ere bai, 6 aldiz irabazi baitzuen. 87an, 88an, 83an, 85, 86, 89an. Ez ezkeremoan, Andy Murray. Oso ezaguna, Elier. Badago Big Four delako bat edo jokalari onenekin, eta horren parte da orain. Baina ez du segura irabazi. Aitak azken segundoan aldatuta da Lierrek. Aldatu! Oso aldatuta. 250 euro momentuz, beste izen bat, Jannik Sinner zezkoremuan. Finala jolastu du, baina... Egungo izar handienetako, handien ez bada, eta horixe da, irabazteko falta duen Grand Slam bakarra. Boris Becker, sasoiko beste izar handi bat, bai eskoremuan. Txakatxak, Boris Becker, ez ezkoan behar genuen, McEnroe irabazi zuen binaka,
Baina gainontzean ez, Pete Samprasek ere ez du. Bitu lierretako Pete Samprasen antza. Apurtxuet. Maria Sharapova eta Bjorn Borg irabazle izan dira. Sharapova birritan eta Bjorn Borg 6tan, petxa. Beste mito bat. 300 euro lierretaritz. Oso ondo. Bai. Urrezko galderak 1000 euro. Gordetzen ditut, egia banatzen ditugu. Horretarako erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Eskerrak dira. Zeintzuk galdetu dugu. Eskerrarekin. McEnroe. McEnroe bai, batzen naiz. Ezkerrezkoarekin kejatzen zen, ez da? Yes! Zenio txarra tipoak. Eta hoia. Zalantzarik? Nik ez dakit nordan, orduen... Zu ezertzarete? Ni eskuma. Gaitare. 1000 euro irabazteko aukera. Urrezko galdera, lehenengo pausu eman dugu. Bjorn Borg, eskerra izatea beharko genuke, 1000 euro banatzeko lierraritz. Erantzun zuzena da? Nafarkiloa, behar genuen. Gaztuna, bikote, nazora barri, Erne, txalo, bikote honi. 2.150 euro irabazi ditugu. Banaketan beste itxuro bat hartu dugu, lierretaritza gertan, abazuek. Etxeko egi beste.